Grabatzen ari garen unean, gaueko 9:53 igaro diren honetan, Getafek eta Realak Koliseum Alfonso Pérez futbol zelaian jokatu duten eSports Ligako laugarren jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Partida usna amaitu da, benetan gauzak diren bezala partida aspergarria izan da, eta ez talde batek eta ez besteak ez du apenas ezer proposatu norgehiagokari aurre egiteko. Gogoratuko dugu batetik Getafek lehengoan Raioren aurka berdindu egin zuela usna, berez astean zehar jokatzekoa zen, baina Betisen Conference Ligeko norgehiagoka zela eta partida hori etzen jokatu, irailaren 18irako atzeratu dute, eta horren ondorioz Getafe noski atseden gehiago hartuta iritsi da Realaren aurkako norgehiagoka honetara, eta hori egin batean freskotasunean eta nabaritu dela esan daiteke. Bestalde Realak galdu egin zuen Alavesen aurka astean zehar, eta honen bestez gaur puntu premiarekin iritsi da Getafera. Bi taldeak honako 11 hauekin irten dira, batetik Jose Bordalasek David Soria izan da ATPan, Juan Iglesias eskuinegaletik, Diego Rico ezkerregaletik, Jene eta Alderete atzealdearen erdialdean, lauko lerro horretan, Luis Milla eta Aberdin izan dira Euskarri bikoitzean, erdipuntan Kristantu Zutxe, eskuinaldetik Carlas Pérez, ezkerraldetik Alex Sola, Realean aritutako jokalaria, eta goian Gildirim. Eta Reala 4-3-3ko sistemarekin irten da, Remiro izan da ATPan, Amari Traore eskuinegaletik, Jon Mikel Aranburu ezkerregaletik, Patxekok eta Zubeldiak osatu dute atzealdearen erdialdea, zelai erdian Turrientes eta Zubimendi izan dira Euskarri moduan Braisek apur bat aurreratuago jokatu duela, Sergio Gomez izan da ezkerraldetik, Takeku eskuinaldetik, eta goian aurtengo denboraldian lehen aldiz hasieratik jokatu duen Umar Sadik. Esan dugu partida oso aspergarria izan dela, lehen dabiziko minutuetatik proposamen gutxi ikusten zen bitaldeen aldetik, Reala nahi eta ezin batean bezala ikusi dugu, jokoa ezin aurrera eramanaz, Takekubok metroak aurrera egin nahi zituenean ere ezin zuen, Umar Sadik nola ala saiatu da alde batetik bestetik irteten, baina orokorrean ez du partida ona egin Realak, eta gainera hori gutxi ez, eta atzealdean esan daiteke nahiko zulo utzi dituela talde txuri-urdinak, ez Zubeldia eta ez Patxeko ez daude inondik inora ere euren unerik onenean, eta hori Realarentzat alarmak pizteko egoera bat da. Bihar hitz egingo dugu batetik Realaren orain arteko denboraldi hasieraren inguruan, eta baita ere bihar grabatu nahi nuke Realaren merkatuaren bideoa, ezta? Azken unean ere fitxaketa batzuk izan dira, irteerak ere izan dira denboraldi honetan, Lenorman eta Merinoren bideoak hortxe dituzue kanalean, eta horregatik guztiagatik, bihar apur bat merkatuaren analisi orokor bat egingo dugu, eta zer iruditu zaidan ere aipatuko dut. Eta Realarentzat hori gutxi ez, hau da, gaizki jokatzen aritzea gutxi ez, pentsa, jaurtiketa bat egin du talde txuri-urdinak, ez du gehiago egin, benetan Imanolek hori zuzendu beharra dauka, hori otarra ere azken partidetan aulkian eta ikusten dugunean haserre xamar ikusten ari gara, ez da harritzekoa, egin batean haserre egotea, eta benetan Realarentzat hori albiste oso txarra da, eta jaurtiketa bat izan da, eta atera bakar bat ere ez, hiru zutoinen artean alegia. Eta hori nahikoa ez esan dugu, eta Brais Mendezek min hartu du, badirudi lesio muskularren bat edo duela Galiziarrak, ikusiko dugu, orain geldialdia dator, hemendik 2 astera itzuliko da berriz ere Liga Realak Real Madriden aurka jokatu beharko du, eta ikusiko dugu espero dugu baietz, Brais Mendez norgehiagoka horretarako egotea. Bere ordez, Ander Barrenetxea irten da, eta Imanolek sistemari ukitu batzuk eman behar izan dizkio, izan ere Ander Barrenetxea ezkerraldetik kokatu du, eta Sergio Gomez apur bat barnerantzako edo barrurantz sartu du, eta alde horretatik, Realak ere ez du hobekuntzarik egin, batetik Braisek beste guztiak bezala partida hasiera eskasa egin du,
ez da jokoan sartu, ez du pase garrantzitsurik eman, ez du sakontasunik bilatzerik izan, eta Barrenetxea ere, horixe, oraintxe lesiotik irten berri da, Donostiarra, aurrekoan Raioren aurka jokatu zuen, baina Espainolen aurka eta Alavesen aurka etzen deialdian ere egon, eta gaurkoan ikusi zaio erritmo falta, saiatu da, baina nahi eta ezin batean, ez taldea orokorrean bezala. Eta hortikan aurrera Getafe gehiago izaten ari zen, batez ere Kristantu Zutxe, Getafeen denboraldi hasiera honetan jokalari oso garrantzitsua ari da izaten Utxe, benetan fitxaketa zelebrea da Kristantu Zutxerena, eta bera izan da Getafeen lehen zatian apur bat taldeari iparra edo eman diona, edo norantza bat behintzat eman diona. Lehen zatia esan bezala inongo proposamenik eta misterio hori gabea. Bigarren zatian Igor Zubeldiak kendu du eta Jon Martin atera du, nonbait buruan konmozio bat izan du azkoitiarrak. Benetan Igor Zubeldiaren partida ere, denboraldi hasiera orokorrean ez da ona izaten ari, batez ere bizkarrez eta erraz irabazten diote, esan genezake oraindik ez dagoela 100%, eta geldialdi hau ere azkoitiarrari oso ongi etorriko zaio, eta bere ordez Jon Martin atera du. Pixkanaka Imanolen dinamikan sartzen ari da Jon Martin, aurrekoan Alavesen aurka 45 minutu jokatu zituen, gaurkoan ere beste jokatu ditu, eta hori positiboa da Realarentzat, ez? Jon Martin lehen taldearen dinamika horretan egotea, behar bada orain Sanserekin gehiago jardungo dela pentsatzen dut fitxaketa berria, orain begiratu behar dut, bere izena nahiko berezia baita, Agerden fitxaketa dela eta behar bada Jon Martin laugarren erdiko atzelari izatera igaroko da, eta horren noski minutuak behar bada kenduko dizkio, baina orokorrean lan handirik ez du izan, Getafe ez da asko iritsi eta ez dio asko exigitu, baina egin duen lana ona izan da, horregia da area barruan izan duela, erabaki hortasun falta baten ondorioz egondako jokaldi bat, baina orokorrean hori bigarren plano batean ere utzi daiteke gauza bada, eta gainontzean Jon Martinen inguruan gauza positiboak esan ditzakegu. Partidak lehen zatiko hildo beretik jarraitu du, bi taldeak ezin areara iritsi, ezin area eraginkortasunez zapaldu, Reala atzetik irteten saiatzen, Getafe alik eta gehien baloiak gora eman, eta atzealdean ukitzeari uko eginaz, Bordalasekin gertatu oiden moduan, eta 59. minutuan Jon Mikel Aranburu kendu eta Javi López atera du. Jon Mikel Aranburu, gaurkoan berea ez den postu batean jokatu duela kontutan hartu behar da, jokalari oso fisikoa da, borrokalaria, erasokorra, atzealdean ere ongi defenditzen duena, eta pixkanaka minutuak hartzen ari den honetan, taldera hobeki egokitzen ari da, oraindik ere ikusten zaio, noski zerbait falta zaiola, baina gaurkoan ezkerregaletik horixe, egia da, Amari Traorek askoz ere sakontasun gehiago izan duela, eta askoz ere erasokorrago eta eraginkorragoa izan dela, naiz eta ez den izan erasoan Jon Mikel Aranburu baina nik uste Venezuelarrak partida hona egin duela. Eta bere ordez Javi López atera da, Javi Lópezi, gaurkoan ere sakontasun gutxi, bere lanaean ere ez diote asko exigitu Getafeko jokalariek, hor Carlas Pérezekin aritu da, baina gaurkoan ere Kataluniarrak sasoi batean Bartzelonan ibilitako jokalariak ez du bere egunia izan inondik inora ere, eta Javi Lópezen hor gehiagoka diskretua, ez, beste askorena bezala. Eta Take Kubo ere kendu du Xeraldo Becker ateratzeko, Take Kubo ez dago denboraldi hasiera honetan jokaldi onak egiten ditu, ikusten da bera dela Realean apur bat zerbait desberdina ematen saiatzen den jokalari hori, ez da, izkin egiten, alik eta gehien ondoko marra bilatzen, saiatzen da, baina eraginkortasunez oso kamus dabil, ia talde guztia bezala, eta bere ordez Becker irten da, Beckerrek eskuinalde horretatik jokatu du, baina
hortikan ere hartzen zituen baloiak eta erraz lapurtzen zizkioten, ez du inongo eraso eraginkorrik egin Bekerrek ere ez, eta benetan Realaren gaur erasoko norgehiagoka, erasoan gaur Realarentzat oso kamutsa, benetan gaurko norgehiagoka. Eta 76. minutuan aldaketa bikoitza egin du Realak, erne hemen debut bat izan baita, Amari Traore eta Umar Sadi kendu ditu, Amari Traoreren norgehiagoka ez da etxaferuak botatzekoa izan, baina Realean behar bada gehienetakoa saiatu dena, borrokatu ditu baloiak, bere egaletikan, egia da Alex Solak partida oso ona jokatu duela, korrika asko egin du, kilometro asko korritu ditu gaurkoan Alex Solak, Realean egondako jokalariak, eta hor alde horretatik Amari Traorek lana izan du, baina ongi bete du bere lana. Eta bere ordez Haien Muñoz irten da, Haienek eskuinaldetik jokatu behar izan du, ez dakit sekula jokatu duen, lehen da biziko minutuak izan ditu Etxauriarrak denboraldi honetan, gogoratuko dugu Lotaiu gurutzatuko lesioa izan zuela, baina orain Haienen buelta ere Realarentzat geldialdiaren ostean oso garrantzitsua izango da, benetan jokalari aparta baita, konpromiso handia erakusten duena taldean, eta gaurkoan bere postuan egon ez izateak noski baldintzatu du Haienen jokoa zalantzari gabe, eta alere defentsan eta ongi bete du. Eta Sadik kendu du, Sadikek lehengoan Alavesen aurka minutu honak egin zituen, ez dago bere mailan, ez da gutxiagorik ere, baina ikusten zaio pixkanaka zeo zer desberdina egiten ari dela, jokoan parte hartze gehiago ere behintzat baduela, eta konfiantza hartzea izango du, baina bere ordez ilusio handia egin duen fitxaketa Oskarson Islandiarra atera du Imanolek, eta benetan berak, saiatu da ez, baina egia da erdiraketak eta etzaizkio iritsi, taldeak erasoari erabat muzin egin dio, eta horrela zaila da. Getafek ere aldaketa bikoitza egin du 77. minutuan, Carlas Pérez eta Aberdin kendu ditu Aleña eta Aranbarri sartzeko, hor Carlas Aleña erasoa bilatu nahi izan du, Aranbarrirekin berriz defentsa gehiago, eta Aberdinen norgehiagoka diskretua izan da, Getafek zelai erditikan Luis Milla erasokorragoa izan da, Aberdin bera baino, eta hortikan etorri zaio apur bat Getaferi eraginkortasuna, baina Aberdinek ez du agertzerik ere izan, eta Carlas Pérezek ere ez, Carlas Pérez hor eskuinaldetik kokatu du, ohiko moduan, normalean barneraka eta egiten duen jokalari abila da, jaurtiketak egiten dituk areaz kanpotikan, eta baina gaurkoan ez du egunik izan. Eta Aleña eta Aranbarriren norgehiagoka, Getafeia da berdinketa ontzat ematen zuen talde bat zen, ordu horretan, eta ez dute zer egiterik izan, ez da Peterrek eta Patrickek ere, Peter 78. minutuan atera du Yildirimen ordez, Yildirimek ere ez du bere eguna izan, etzaizkio erdiraketak iritsi, etzaizkio aukera garbiak etorri, eta Patricki ere ez, Alex Sola, kendu du gero 85. Patrick ateratzeko, Alex Solak esan dugu, partida ona egin du, Getafen hor erasoan gehiago pixkanaka egokitzen ari den jokalaria da, Alavesen ere postu horretan jokatzen zuen, eta apur bat Bordalasek nik uste horren inguruko eskaera bat egitearren fitxatu zuela Alex Sola, bere ordez Patrick atera da, Patrickek ez du ezertarako denborarik izan, eta Kristantu Utxeken du Jeju Santiago ateratzeko 80. minutuan, Utxeren norgehiago gazitzein dugu, momentuz Getafeko jokalari honena zalantza izpiri gabe, indar handia, fisiko handia, eta Getaferi asko eman diezaioken jokalaria. Beraz, usna, Realak dena du hobetzeko, orain geldialdia dator, albiste onena horixe geldialdia datorrela, eta geldialditik bueltan, anoetara, Bellingham, Vinicius, Mbappé, Arda Güler, Rodrigo, Real Madrid alguztiduna etorriko da, eta ikusiko dugu Reala nola moldatzen den norgehiagoka horretan. Hauxe beraz esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango duzue, bitartean